serierik gogokoena? Outlander. Asteburu perfektua? Ba, familiakin egiten duen edozein. Jakirik gozoena? Hori, badakit, hori beti lebatza begian diekin. Miresten duzun pertsona? Jo, nik generazio bat, nire amamaren generazioa non gerra ostekoa, ez da. Ondartza edo mendia? Biak horretan ere. Ba, ondartza Laidatxu, Mundakan, eta edo Laida, horrek aldean daukadana, eta mendia bai Soilurbe zein Iluntza. Zein izan da zineman ikusi duzun azken pelikula? Hori nire semearekin, Star Wars. Burura zer datorkizu Bizkaia hitza entzuten duzunean? Ah, etxea. Etxea, herria, nire herria, herrialdea, guzti hori. Zerk mugiarazten zaitu berriz ere Bizkaiko Aldundirako hautagai izateko? Ba, kriston proiektua daukagula. Bizkaia hobetu behar dugu, hobetzear gaude, baina kriston proiektua daukagu aurretik.